Egunon, badakizuen hor naizen? Bueno, gaur lurrizotetik aparte, txekiar dantzari bat naiz. Eta pizkatxo bat, eman aldi honetan zehar, zuekin izango naiz, hemen egiten diren interpretazio ezberdinak, azaltzen, eta bertan gertatzen denaren, azalpen emoten. Ezagut, obra hau komposatutu duen komposatzailearen historia purtsu bat kontatuko dizuet. Bera 1841 garren urtean jaio egin zan, eta 1904 urtean hil. Erritxo txikitxo batean jaio, baina oso gazte Pragara alde egin zuen, bere musika ikasketekin jarraitzeko. Eta bera, eta Smetanarekin batera, 19. mende amaierako musika nazionalista, eskola nazionalista sortu zutela esan daiteke. Bere musika oso erakargarria, bapateko aukigarria, eta zuzena dela esan daiteke. Horregaitik bere melodiak, askotan gogoratu eta oso erre gogoratu daitezke. Borsak eta Smetana, musika txekiarra mundu osoan zehar, zabaldu izan zuten. Eta gaur hemen zen aurkeztuko digute musikari guzti hauek, ba, suite bat. Suite bat zer den, ez dakiten ontzat, dantza multzo bat dela esan daiteke. Eta suite honek, bost dantza ditu. Bost dantza hauek, lehenengoa, preludioa da, bigarrena polka, eta polka da, inzuzen ere, emanaldian zehar, gehien entzungo dugun dantza. Hirugarren dantza, minuet, laugarrena romantzea, eta bosgarrena, final furian da. Oraintze ba, bosgarren mailakoak prest baldin badaude, lehenengo dantza, preludiarekin, aurrera igoko dira. Txalo bero bat! Thank you.
Baldakizu zergaitik, zergaitik ibiliko dira gure musikari haue koroa jartzen eta kentzen. Zergaitik? Hori da. Polkara itzultzen garen bakoitzean, lehen komentatu dugu, suite honetan, dantzarik errepikatuena polka dela. Ba, polka aurkezten dugun bakoitzean, musikariek koroa jarriko dute. Ikusi dut lehen, ume gehiengoek jartzen dutela, apaingarri moduan. Baina, bueno, orain, bigarren mailakoek, fononimiako dali ezagutzeko, aurkeztuko digute fononimiako dali zer den. Ia, ez. Ia, musikariak ezteko sistema bat da, eta gehien bat, entonazio lantzeko erabiltzen da. Hungariako pedagogo eta kompozitore batek asmatu zuen, eta eskuaren, nota bakoitzak eskuaren posizio batekin lotuta dago. Orduan, soinua gero eta zorrotzagoa izan, eskuaren posizioa gero eta gorago doa. Orduan, atziko litzateke betik, do, gero re, hemen mi, fa, sol, la, si, eta do. Eta orain handik, antza re omen dago. Ez dakigu. Bueno, orain, bigarren mailako ikasleek, fononimiako adarez lagunduta, trioarekin, melodia bat solfeatuko dute, eta polkara itzultzean, bilauko konpasa, eskuarekin markatuko digute. Txalo bero bat, badatuzetak. Thank you.
Thank you.